Bihar hasiko da 2026ko korrika, euskararen aldeko ekimen nabarmenetarikoa. Atarratzen abiatuko da eta 10 gau eta 11 egunen buruan Bilbora iritsiko da. Euskara gara izango da aurtengo leloa. Baiuka musikaria, Galiziako folklorea eta instrumentu tradizionalak musika elektronikoarekin uztartzeagatik eginda ospetsu. Foltronika da beren hortasun zigilua. Ostegunean Bilboko Santana 27 aretoan izango da eta ostiralean Iruñeko Zentral aretoan. Goazen, gazteei zuzendutako EITB-ko telesail famatua oholtzara eramango dute Kursalen. Euskara da gure lema, askatzen gaitu. Telesailak 12 urte bete dituen honetan, ohi bezala antzezlan musikatu formatura eraman da, zuzenean gozatu ahal izateko. El fantasma de la ópera baluarten izango da martxoaren 19tik 22ra. Andrew Lloyd Webberrek sortutako musikal ospetsuak, Parisko operan bizi eta maskara baten atzean ezkutatzen den pertsonaia oinazetu eta misteriotsuaren istorio liluragarria ezagutzera gonbidatzen du publikoa. Hemen gaude tapozutzen. Ito itzudako sesioak dokumentalaren proiekzioa izango da korrika kulturalaren baitan. Juan Carlos Pérezek argitaratu gabeko zintabilduma bat aurkitu eta egindako gogoeta erakusten du. Primeran plataforman ere dago ikusgai. Jakitzia noiz bukatu behar dezun histori bat, hori etaten dut dala intuizioakin pizkat jokatzea. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.